Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. El País egunkari Espainia rekoberne ataleko testu batek, Fidel Castroren ondarearen inguruko Facebookeko egiak eta gezurrak izenekoak, zalantzan jartzen zituen Nazio Batuek onetzitako Kubako gizarte arloko lorpenak, oso argudio makalak erabilita gainera. Testuak zioen, zalantzagarria dela Kubakoa izatea Latinoamerikako hezkuntza sistemarik onena, ez baitago hori berresteko estatistika eguneraturik. Baina egon, badago. UNESCOren arabera, Kuba da bere eskualdeko herrialde bakarra guztientzako hezkuntza 2000-2015 helburuen 100% betetzen dituena. Gainera, erakunde horren webgunean irakur daitekeenez, Irlako hezkuntzaren garapenaren indizea 0,983 da, Latinoamerikako eta Karibeko handiena. Halere, egunkariaren hankasartzerik handiena da Kuban aur desnutriziorik ez dagoela gezurtatzeko saiakera. Zera zioen? Egia da, Kubak UNICEF-en laudorioak lortu zituela 2006ko txosten batean. Hala ere, datu eguneratuago batzuen arabera, Irlako desnutrizio kronikoaren tasa 107%koa da oraindik ere. Baieztapen hori, akatza izateaz gain, erabat faltsua ere bada. Lehenik eta behin, El Paisek desnutrizioa eta desnutrizio kronikoa nahastu zituen. Azkenekoa da, Kuban errotik erauzitako gaitza, UNICEF-en arabera. Bigarrenik, egunkariak datu eguneratuago bat aipatzen zuen, baina iturrira jos gero, egiazta daiteke 2000 urtekoa dela. Azkenik, 107% hori ez dagokio desnutrizio kronikoari, larriari edo latzari zeinak UNICEF-ek erauzitzat jotzen duen, baizik eta 5 urtetik beherako aurren estantin edo hazkunde atzerapenari, eta datu horrek ez ditu bereizten kasu moderatuak eta latzak. Erreportajearen arira, El Paisek hainbat iritzi artikulu argitaratu ditu Nazio Batuetako erakundeko agentziak erasotzeko. Etzipena neurtzen izeneko testuan, Joani Sánchez disidente ezagunak FAO erakundearen kontra egiten du, pertsona batek hartutako kaloriak neurtzen dituelako, baina inoiz ez herrialde baten frustrazioak behar duen energia edo etzipenaren pisua. Gogora dezagun FAOk Kubari esleitu ziola 2014ko txostenean azpinutrizio mailarik txikiena, 105%-tik beherakoa. Alde nabarmena dago Haitiko 141,8 edo Dominikar Errepublikako 114,7. Sánchezen aburuz, Kubak gozea errotik eraustea bere estatu politikari esker utzala da, eta benetan inporta duena da Nazio Batuen estatistikek ez jasotzea Irlako ilusio esa edo etzipena, zeina kontuan hartuak eta zenbatuak izatea merezi duten. Argudio sendoa eskatzeko, ondoren, Ameriketako Estatu Batuen berriz ezar daitezen migrazio privilegio kubatarrak, bai eta berriki indargabeturiko oinidor oinbusti politika ere. Hildo beretik, El Paisek tokia eman zion Antonio José Ponteri, etxe zuriak finantzatutako Diario de Cuba gune madrildar antikastristaren zuzendari ordeari, zeinak eskaera egiten zion Donald Trumpi Kuban Medical Professional Parole programa berrezardezan, hau da, borondatezko lankidetzako medikuei asiloa emateko Obamak bertan bera utzitako egitasmoa. Horretarako gaizki zakaritu zen osasunaren mundu erakundaren kontra, urtarrilean Henry Rip Kubatar Mediku Brigada Solidarioari osasun publikoaren saria eman ziolako. Pontek zioen, omek oniritzea eman diola Kubako gobernuak mediku solidario hauek esklabo bihurtzeari. Eta ez hori bakarrik, izan ere, ez zuen inongo lotsarik izan zentzugabekeria andana botatzeko. Adibidez, konperante hauek pazienteengan eragin nahi dute hautesleak ere badirelako, edo gerria kastristarekin jarraitu nahi dute, baina beste bitarteko batzuk erabiliz. Tamalez, hauze bilakatu da aspaldi egunkari serio eta profesionala izan zena. Giza balio mespretzagarrienak edatzeko eta haien propaganda egiteko gune.